Lehen bi alkateok udalgintzaren adibide bikaina izan ziren. Eta diodan bezala, burua jartzeaz gain pasioa jarri zioten bere lanari, eta ezagutzen dugun hiriaren zutabeak eraiki zituzten. Y yo reivindico el papel de estos dos primeros alcaldes de la ciudad de San Sebastián, dos alcaldes del Partido Nacionalista Vasco, como protagonistas del modelo de ciudad que hoy conocemos y sobre el que hoy trabajamos y avanzamos. Eta egin diren ekimen, egin diren aurrera pausu, eman diren erantzun, bai instituzio alorrean, bai gizarte politikan, bai ekonomia alorrean, dudarik gabe udal politikan eta barretan, denetan Eusko Alderdi Jeltzalearen presentzia eta beharra nabaria izan.